Finisher taldeko txirrindularia gaur saridun bat podiunean hemen Santikutzean, irabazle Kirtenberg sarian. Baina, bueno, pena izan da ez lehiatzea gogor guztiekin zeren dirudenez erori zaizu hasieran. Konta iguzu nola ikusi duzu lasterketa? Hori da, karrera zaila da eta azkenean eguraldi txarra genuen, kilometro bostan erorketa bat izan dut, mina hartu dut, bizikletan ere kanbioa eta hori ez zidan ondo joaten, baina horrela bagekin nuen gaurko eguna, atera bargen dituna, balgen nuen puntu guztiak eta horrela egin dugu, laugarren postua lortu dugu, oso karrera gogorra, denbora hotzarekin, baina mila esker taldeari, ez da guztia arropa aldatzeagatik, zeba gaur lan asko eman dugu, baina pozik, lidertzagen jarraitzen dugu eta bakarrik espero dugu horrela bukatzea. Espainiako lidertza defendatzea txanda da, ezta? Hori da, azkenean gure helburua hori da, gaur laugarren postua lortu dugu eta irabazi du nire ustez izango dela nire lehiaketan rival handiena, baina hau asteburura joan bar gara eta pozik. Zorionak errekuperatzera. Mila esker zuri.